Bizkaiko Foru Aldundiaren ekonomia sustatzeko diputatu Imanol Pradalesek eta Bilboko Udalaren kontseilari ordezkariak Andoni Aldekoak. Bilbok eta Bizkaiak marka berezi bat bilatzeko nazioarteko lehiaketa bat martxan jarri dutela iragarri dute. Euskalduna Jauregian egin dute topaketa batean eman diote ezagutzera ekimen hori Bizkaiko publizitate agentzien elkartari. Deialdi honen aldi berean egingo da Bilboko El Sol jaialdia. Maiatzaren 31 eta ekainaren 2 artean gaztelaniazko publizitate eta komunikazio agentzia nagusiak bilduko dituena. Bilboko Udala eta Bizkaiko Foru Aldundia sustatzen ari diren ekimenak, hiriaren eta lurraldaren posizioa eta lehiakortasuna hobetzea, merkatu berriak irekitzea eta krisiari aurre egitea du helburu. Izan ere, brandinga gaur egungo Bilbo eta Bizkaia garatzeko eta hazteko tresna erabakigarria eta ahaltsua da. Nazioartean izen ona izatea ezinbestekoa da. Besteak beste, negozioak erakartzeko, bisitariak irabazteko, ekitaldiak kontzentratzeko eta herritarrek beren sorterrarekin duten identifikazioa areagotzeko.